Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Eta gaurko gazteak Pirinioak bi alde saioan, Aurizburget eta Urepel izango ditugu gida, atraz nagusi, eta bertan Aurizburgeten lehenbiziko elkarrizketa egin behar dugu. Konta iguzu, nor zaitugu? Eguerdion, Unai Irigarai naiz, Auritzeko gaztea, 22 urte ditut, eta betidanik txikitatik Auritzen bizi izan naiz. Ikasketak Iruñan egin ditudan urteetan izan ezik, Iruñan bizi izan naizelako, baina orain ikasketak bukatu ditudala, Auritzera bueltatu naiz. Eta gaur egun soziologo gisa lan egiten dut hemen, eskualdeko partaidetza enpresa txiki batean, proiektu parte-hartzaileak egiten, eta gero baita ere etxean behiak ditugu eta aitari eta anaiari laguntzen lan egiten dut. Sorte bat da, ez? Etxetik hain gertu lan egin ahal izatea, zure arloan? Zorionez, orain dela gutxi hasi zen proiektu bat da, Artelan deitzen da, eta eskualdeko emakume batek bultzatu duen proiektua izanik, praktikak hor egiteko aukera izan nuen, eta praktikak egin ondotik, bertan gelditzeko aukera izan nuen, eta hori erabaki nuen, hori zuk erran duzun bezala, nik uste dudalako horrelako eskualde txiki batean, agian falta dena da lanbide oso espezifikoak, ez? Agian orokorragoak bai daude, baina adibidez soziologia arloan nik erranen nuke bakarrenetarikoa izanen dela. Hortaz, oso pozionago aukera hori izanagatik. Ni Pauline deitzen niz, 30 urte ditut, Urepelen bizi niz. Arkitektura ikasketak egin nituen, eta gero duela 5 urte hasi nintzen laborantzan, eta berriki urte hortan instalatu niz, artzain bezala. Eta kirol kultura arloan, Aurizburgeten ze aukera ditugu? Nik uste dut, lehen erran moduan nahiko herri agian buru da, eskualdeko buru, eta horrek eragiten du zerbitzua ditugulako ere kultura arloan nahiko eskaintza zabala izatea. Badugu kultur etxe bat egiten zerbitzua herriari baino eskualdeari ematen diona, eta hortaz eskualdean antolatzen diren ekimen kulturala Auritzen bertan ditugu, eta horrek aukera ematen dugu bertakoei ere bertan parte hartzera. Herrian bertan dauden proiektu garrantzitsuenetarikoa kultura arloari dagokionez, garaitzeko hasi kultur elkarte izango litzateke, gainera orain azken urte honetan barne aldaketa bat bizi izan du eta agian berrindartu da, eta herritar haunitz bertan parte hartzen dugu, eta nik uste dut herriko instituzioneko garrantzitsua dela garaitzeko hasi.
Eta bertalde batetik, nik uste dut, agian eskualde mailan azpimarratuko nuke musika eskola, ez? Oso erroturik dagoen eskola da, azkeneko 30 urteetan kriston lana egin du musika berriro ere gure herrietara ekartzeko, herriko gazte gehienak pasatu izan gara musika eskolatik eta hortik proiektu desberdinak sortu dira, eskualdeko fanfarre gazte bat izan da orain gutxi arte, aurritzen ere nahiko musikari gaude eta beti festetan eta ospakizun desberdinetan jotzeko elkartzen gara eta alde horretatik nik uste dut nabarmentzekoa dela musika eskolak eskualdeari bizia emateko ere egiten duen lana. Eskolaz kanpoko ekintzarik edo baduzue? Bai, hemen Urepelen ez. Jan nahi dut, gazteak elkartzen dira eta baituzte asialdiak ez da deus antolatua gazte helduentzat. Baina ez dakit, elkartzen girelarik joeten gira mendirat, edo bizikletaitera, motoa, edo ostatuan. Hori ez da kirol bat. Gero bada pilota ere, pilota kurtsuak ere badira. Orduan, antolamendu aske bat edo nagusitzen da orokorrean? Erra nahi dut, ez dakit nola planteatu inoiz. Momente bat, Orduan, normalean, modu librea edo nagusituko da, ez? Bai, modu librean. Gero antolatzen dira ere, antolatzen dira pala edo pilota lehiaketak aldu den gehiago, baina guk ere parte hartzen dugu bai. Eta kultura arloan, badago zerbait? Kultura arloan, batzutan badira antzerki ikusgarriak edo dantza ikusgarriak. Gero, ez da gauz hainitz pasatzen ez. Izan zen antolatu ginen libertimendu bat. Hiru libertimendu antolatu ginen duela 3 urte, Covid-a aintzin. Eta urte batzutan ere egiten dira kaatosak edo ez da erregulara. Batzutan talde bat muntatzen da, zerbaiten antolatzeko. Baina nahi, konta iguzu, bertako Aulitz-Burruteko gazteek nora ematen duzue denbora librea? Nik uste dut gehien bat tabernan. Taberna da nik uste dut herri honetan, eta eskualdeko herri gehienetan, lekurik garrantzitsuenetarikoa elkartzeko, gure artean harremanatzeko, ratu goxo bat pasatzeko. Elkartean ikusten dut ere leku garrantzitsua dela. Elkarteak ematen digu aukera gainera harreman intergenerazionalak izateko, agian zaharragoak direnekin, haunitz joaten direlako ere elkartera. Eta gero bai aipatuko nituzkela bi leku garrantzitsu gure eskualdean aisialdirako. Direla alde batetik Garraldako errota. Garraldako errota bada eskualdeko elkargunea, bada disko bar, deitzen diogu. Eta hor, orain udanez, herriko bertak daudelako, baina urtean zehar, izaten da herri guztietako gazteak elkartzen garen lekua. Eta nahiko giro polita izaten da. Eta gero bertalde batetik aipatuko nuke ere, Auritzen bertan, biltoki 70 daukagula. Biltoki 70 da, orain dela 50 urte baino gehiago, herrian ireki zuten diskoteka bat. Egun pandemia dela eta itxirik dago, baina data zehatz batzuetan irekitzeko ohitura dauka, ez? Urtean behin agian denboraldiari hasiera emateko irekiera bat egiten da,
errege gauean, urtezar gauean, horrelako igautreetan ere, eta nik uste dut, elkargune dela guretako eta eskualdetik etortzen den jendearenako. Eragian, besta giroaz aparte, aisialdi mota daukagu hemen, nik uste dut eizak garrantzi handia daukala, gazte honitek parte hartzen dute bai usotan eta bai basurdetan ere, mendira joatea honitz gustatzen zaio, nik uste dut auritzeko jendeari. Eta hori erranen nuke nik uste dut direla aisialdirako ditugun aukera nagusiak, edo behintzat gehien egiten ditugunak. Eta beno, egun normal batean, elkartzeko ze ohitura izaten duzue? Gehien bat atxaldetan ez, lana bukatzen dugunean, gelditzen gara pote bat hartzeko hemen tabernan edo elkartean goian. Eta hori da nik uste dut ohiturarik nagusiena. Eta gero neguan beti egiten ditugu afariak gazteen artean, edo gelditzen gara errotara joateko atxaldea pasatzera. Garrantzi handia dauka hemen eskualdean neguaren bukaeran jokatzen hasten den futbito txapelketa eta udaberrian amaitzen dena, eta hor herri guztietako taldeak, bai mutikoenak eta bai neskatuenak ere aritzen dira, eta hor elkartzen gara ere guztiak, eta nik uste dut asteburutan, futbitoko asteburuak oso markatuak ditugula, eta beti gelditzen garela bazkaldu kafea, eta goazen futbitoa ikustera txalde osoa, eta gero hor balotzen duzu, auritzetik joaten direna jokatzera, joaten gara batzuk ikustera, eta gelditzen zara garraldan afaltzen, edo aizkoako bertzerri baten, edo betatzen gara afaltzera, eta pixka bat hori da agian beti berdin egiten dugun gauza bat. Eta gero bertzelakoetan pixka bat, ez dakit, nahiko normal, ez daukagu ohitura horrela handirik, egia da orain agian nudan gaudela, ohiturarik handiena da astebururo eskualdeko herri bateko bestak direla, eta beti joaten garela herrietako bestetara, eta agian hori da agian ohitura markatua ere, bai San Juanetan hasten direnetik, edo pixka alde nago, Iriberriko bestak hasten direnetik, eta Ezkoako egunera arte, astebururo dago eskualdean besta, orduan bitzen gara herriz herri, eta hori ohitura nahiko polita dela uste dut. Herriko gazteak orokorrean nola ematen duzue denbora librea? Elkartzen gira, elkartzen gira afari edo bazkari batentzat, edo ateraldi bat egiten dugu, ez dakit doni bale garazin edo bai gorin balin bada ikuskarri bat edo antzerki zerbait edo gaualdi bat, ateratzen gira. Hemen ere antolatzen dira, ez horrepelen, baina Nalbuden antolatzen da bankan ere mus txapelketa, pala txapelketa. Zer elkartzeko aukera daude herrian? Kirola, mendia, edo dena delako? Bai, mendia pixkat, gero ostatuetan ere baditugu hiru ostatu. Gero ez dira beti idekiak, beraz ez da inegez elkartzeko. Egiten dugu. Gero gure etxetan edo apartamenduetan ere elkartzen gira. Edo beraz erritik ateratu behar da. Zer ohitura daude besta egiteko? Udan badira herriko bestak. Hemengo herriko bestak eta ingurukoak ere. Gure etxetan ere besta batzu egiten ditugu, ez dakit urte betetze bat, barbakoa bat, eta bestenaz badira ekitaldi batzu, baina adibidez badira Ibarreko ate idekitzeak, hor besta egiten dugu, gero bada marka, behiaren markatzea eta mendian igotzea, hor besta egiten dugu. Horako mementu batzu. Eta bidaiatzeko zer ohitura daukazue?
Bidaiatzen dugu bakotxa bere aldean, bakizu udan deten zira ez dakit beste herri bat bisitatzea edo ibilaldi bat, mendian ibilaldi bat egiten ditugu edo lako gauzak. Eta batzutan ere talde batzu joaiten dira. Adibidez, hori izaniz, batzuek joan ziren Irlandera, Garagardo bestara, urtats ospatzeko ere joaiten dira edo ez dakit, Parisera edo Inglaterrara edo entzatzen gira mugizera pixkat, hor Covid-a denboran hori galdu da, ahuntz galdu da. Hemen egoiten ginen eta... Eta orain itzuli da pixko bat ohitura hori edo? Pixkat, bai. Eta bestak antolatzeko eta aurrera eramateko nola egiten duzue? Bai, badugu besta komite bat. Eta kasik gazte guziak sartzen dira besta komitean. 5-6 urtetik. Eta bai, urtean zehar elkartzen gira, eta gero agorrilean antolatzen ditugu bestak. Eta gero ere urtean zehar badira ateraldi batzu, ez dakit Iruñan edo eten ditugu besta batzuk. Eta berriz ere gaiaz pixka bat alatzen, erraten zenuen, bertako elkarteak, generazio ezberdinetako, belaunaldi ezberdinetako jenden arteko elkargune bezala balio izaten dutela. Nola sortzen dire herritarren arteko harremanak Aurizburgeten? Ezakint oso ongi nola erantzun galderari. Erranen nuke nahiko natural, ez? Azkenean herri txikia gara eta betidanik, eta lehen aipatu dut ez, ikastoran guztiak elkarrekin ibiltzen garela, inoiz ez dugu izan ohiturarik bakarrik zure adineko jendearekin ibiltzeko, beti ibili gara edo helduagoak direnekin, gazteagoak direnekin. Gaur egun, adibidez, kuadrillan elkartzen gara, 17 urte dituen gazte batetik, 25-26 dituen bertze batera, orduan, beti izan dugu erreztasuna harremanak garatzeko adintarte desberdinekin. Eta gero oso natural egiten dugu aldaketa hori agian helduagoak direnekin ere ez, bai tabernara joaten zarelako, edo bai agian eizan harremanak ere egiten dituzulako, elkartean ere azkenean beti dago zure adin tarte desberdineko jendea, eta horre ere egiten dira, eta azkenean, herri txikietan onerako eta txarrerako gutxi gara, eta gure artean, nik uste dut ahalik eta hobekien konpontzen saiatzen garela ez, beti daude gatazka txikiak eta horrelakoak, baina nik uste dut orokorrean harreman onak ditugula gure artean, eta guztiok badakigula horrelako herrietan, unitzetan, pentsatzen duzun edo dituzun gauza unitz, isildu behar dituzula eta guztiaren gainetik harreman osasuntsuak mantendu behar ditugula, eta nik uste dut hori ere nahiko gauza polita dela. Hemen lagun kuadriak ez dira izaten leku handiagoetan bezala adinaren arabera, hemen igual Garralako besetara edo Aurizburgeteko adin ezberdinetako jendea elkarrekin ibiltzen zarete, ez? Bai, eta ez da beti horrela izan, nahiko naiz eta adintarte desberdinetako kuadriak izan, beti izan da herri oso kuadrilla zalea, eta beti kuadrillaren baitan mugitzen ginen, baina egia da pandemia eta gero lortu dugula hori gainditzea, eta gaur egun, adibidez, bestetan, kuadrilla unitz elkartzen gara, eta gauzak elkarrekin egiten ditugu, eta orain bai lortu dugula agian hori apurtzea eta kuadrilla desberdineko nahasketak egotea, eta hori lehen aipatzen da, azkenean ez daukalako zentzurik ere gutxi izan da banatuak ibiltzea.
Eta, bueno, hau ere aipatu duzu momenturen batean, geografikoki bertze zelekutako jendearekin elkartzen zarete, harremantzen zarete, bertakoak? Ba, gehien bat, gero konzentrazioan elkartzen garen herrietako jendearekin, Aezkoako herriekin kriston harremana daukagu, azkenean hemen daukagulako. Erroibarreko herriekin, batez ere Erroibarreko egoitiko aldean dauden herriekin ez, Bizkarreta, Mezkiritz, Aurizberrirekin ere, eta Luzaiderekin ere, Luzaideko jendearekin ere harremana daukagu, hemen ikasten duzerako, konzentrazioan. Artzibarreko herri batzuekin ere, eta orokorrean, eskualdekoak ez, baina gero egia da, pixkat urrutiagoko harremanak baditugula ere, ezagunak, azkenean zaraitzun ere gutxi dira eta unitzetan etortzen dira ona, edo gu haien festetara ere joaten gara, eta hor harreman batzuk ere sortzen dira, baina orokorrean ikuste dut Aezkoa eta Erroibar eta Luzaide direla gure harremantzeko eremu nagusia. Eta, badakizu zen saio honen helburua, Pirinioetako bi aldetako herriak ezagutzea, bertako gazteak ezagutzea. Baduzue nolabaiteko harremanik iparralderekin? Ez dago. Gaur egun, Aurizeko gazteok ez daukagu harremanik. Iparraldeko herrietako gazteekin. Egia da nik uste dut, azkeneko aldian, bai saiatu garela Auritzeko gazteok, agian beti planak egiten ditugunean, hemen egiten ditugu eskualdean edo festetara joaten garenean, eta azken aldian behin baino gehiagotan joan garela iparraldeko herrietara, planak egitera edo festetara, baina egia erran harremanak hango jendearekin ez ditugula, agian puntual batzuk, baina ez direla orokortuak eta mundu guztiak ez dituela harremanak. Agian Xaloako saio hau izango da inflexio puntua? Behar bada, agian ezakit. Zoitura daude, nola sortzen dituzue herriko gazteak hemen elkarren artean harremanak? Lehenik hasten dira eskolan sortzen ditugu harremanak, eta gero segitzen gira kolegioan, eta batzutan ere liceoan, beraz hola harremanak atxikitzen ditugu. Eta bertzenaz, besta komitean, zenta gero denak joaten gira ikasketa egiterat, eta udan berriz elkartzen gira besta prestatzean eta harremanak mantentzen ditu. Eta zein da harremanen garrantzia ikastetxeen arloan? Olako herri txiki batean denak elgar ezagutzen dugu, eta tipitik. Eta geroztik harremanak mantentzen dira, beraz zure hauzaroko lagunak gero atxikitzen dituzu bizirako, kasik. Ez denak, baina bada lotura bat bizi guzirako. Eta harremanen garrantzia lanean? Lanean ere, batzutan zure lankideak zure lagunak dira, edo eskolan elgarrekin ezagutu dira, edo beraz pixkat dena nahasten da. Eta harremanen garrantzia bestetan? Bestetan, kurutzatzen da, nola ezan, denak kurutzatzen gira. Lagunak eta ez lagunak, eta nik garantzitua atxemaiten dut ez dituzun eguneroko bizian edo ez direna zure lagunak kurutzatzea, importantea da, zenta desberdinatasunetan ere ikasten dugu elkar zautzea eta errespetatzea eta ulertzea ere, beraz, bestetan biziki importantea. Eta sare sozialetan? Sare sozialetan, ene adinekoak ez hainitz. Gero harremanak mantentzen ditugu, zenta adibidez, nik ditut lagunak bai Gorrin edo Garazin edo hola, eta
batzutan pasatzen da hilabete bat ez gira ikusten, eta WhatsAppez eta mantzentzen dugu lotura. Eta geografikoki, ze eremutako edo ze herrietako gazteekin harremantzen zarete gehien? Aldude eta banka, hainitz, urtetzen gira. Eta gero Baigorri, Garazi, pixkat urgunago ere, Bidajai eta Loso. Sare sozialak. Eta harremanez aritu gara, noski biziaren mundu honetan sare sozialek eragin handia dute gaur egun. Zu zer nolako eragina dutela ikusten duzu zure inguruan? Nik uste dut kriston eragina dutela, horrelako herri txikietan, gainera, bertzelako herriak nahiko sakabanaturik daudenean, eta horrela nik uste dut, badirela aukera bat, gure artean harreman horiek izateko eta sendotzeko ere. Nik uste dut, adibidez, orain udan, ikusten dugun gauza bat eta haunitzetan komentatu dugu herrian bada, Instagramen adibidez, herri guztietako gazteek beren herrietako bestetako kartelak igotzen dituzela, edo bere herrian zerbait baldin badago horra igotzen dutela. Eta guretzako aukera bat da, komunikaziorako eta ere, eskualdean gertatzen den horren inguruko jakinarazpenak izateko. Eta nik uste dut alde horretatik oso positiboa dela. Zorionez, nik uste dut gure adintartean nahiko erabilera normala edo ona egiten dugula. Egia da, haunitz erabiltzen ditugula, baina nik uste dut gure bizia hortik haratago doala. Eta bai, ez da nik ikusten dudan gauza bat, baizik eta bertze gazte haunitzek ikusten duguna, ez da, nola, belaunaldi berriek, gu baino gazteagoak direnak, kriston garrantzia handia ematen dioten sare sozialei eta mugikorraren erabilerari, eta horrek eragin negatiboa dauka haur horien eta gazte horien parte hartzean herriko bizian. Azkenean beraien biziaren ardatz nagusietako bat sare sozialak eta teknologia berriak direlako. Hortaz, nik uste dut alde batetik positiboki baloratu behar ditugula, eta azkenean ere ez bakarrik gure eskualdeko komunikaziorako, baizik eta bertzelako eskualdeekin eta Euskal Herriko beste txokoekin harremana izateko aukera ona direla, baina beti ere ezin duguna jarri sare sozialetan gertatzen dena edo sare sozialetan mugitzen dena gure herrian bertan gertatzen denaren gainetik. Eta, duela 15 urte adibidez, edo gutxiago oraindik, duela 10 urte, orain erabiltzen diren plataforma hauetako haunitz ez ziren hain ezagunak, ez? Urte gutxitan haunitz hasi da, edo garatu da, edo azpigaratu da kontua. Hezkuntzako zer nolako garrantzia du? Zer, barkatu? Hezkuntzak zer nolako garrantzia du horretan? Nik erranen nuke kriston garrantzia duela hezkuntzak teknologia berrien erabilerarekin orokorrean eta sare sozialen erabilerarekin. Egia erran, ez dakit gaur egun oso ongi lanketa egiten den herrietako ikastoletan, kontzentrazioan bertan. Gu txikia ginenean egia erran, oraindik mundu hori ez zela kasi, existitzen zen, baina ez zen hain importantea, ez? Eta orain nik uste dut importantzia handia jaso duela. Eta bai uste dut arazo handia dagoela eta erran bezala ezakit ze lanketa egiten den ikastetxeetan orokorrean, baina bai teknologia berriak ere ikastetxe barrenetan sartu direla eta orain aur gehienek portatil batekin joaten direla ikastolara edo institutora eta azkenean beraien bizia ordenadore baten edo mugikor baten bueltan edo tablet baten bueltan ematen dela. Eta nik uste dut, ni oroitzen naiz eta ez dakidalako ze ikasketa plan egiten dituzte adibidez auritzeko ikastolan, baina gu txikiak ginenean oroitzen naiz
beti edo mendira joaten ginela, edo igelak biltzera joaten ginela igelen gero arrautzen prozesua ikusteko. Nik uste dut horrelako herrietan teknologia berriak erakutsi behar direla, azkenan munduarekin konektatuak egon behar dugulako, eta gero gu mundu horren parte izanen garelako, baina nik uste dut bermatu behar dela, ez? Ingurua eta horrelako ingurua izanik horrekiko lotura, eta ez bakarrik inguruarekin, baizik eta herriko ohiturekin, herriko kulturarekin, herriko jendearekin, eta nik uste dut agian hori galtzen ari dela gutxinaka gu bertan egon ginenetik gaur egun arte. Eta zuk zer kontsumo mota ematen direzu? Gehien bat nik uste dut, bai informaziorako, azkenan informazio tresna eraginkorra baino azkarra da, eta informazioa kontsumitzeko ere aukera nik uste dut garrantzitsua dela, eta hori lehen errandu dela, ez? Azkenan eskualdeko ere bertze jendearekin harremanak egiteko bide egokia direla uste dut. Eta gero baita ere gustatzen zaidana da, pixka bat herrian egiten duguna eta herriko ohitura desberdinak eta horrela, sare sozialen bidez transmititzea, azkenan ikuste dut ere gure herriko bizimodua, gure herriko kultura, gure herriko ohiturak balorean jarri behar ditugula eta aukera ematen digulako, ez? Hemen gertatzen den hori, pixka bat gure ingurutik haratago islatzeko. Zer etorkizun iradokitzen diezu sare sozialei? Zer? Barkatu. Zer etorkizun iradokitzen dizun sare sozialei? Bai. Errepikatuko dizu. Bai. Zer etorkizun iradokitzen diezu sare sozialei? Nik zakit oso ongin noruntz joanen diren, baina nik uste dut gaur egun garrantzia baldin badute, hemendik aitzinera ere garrantzia izan gutxienez, gaur egun daukaten garrantzia edo gehiago, ez? Azkenean badira tresna bat agian bizitza errazteko, ezakit, haunitz errazten diguten edo ez, baina badira. Eta nik uste dut bizitzako eremu haunitzetan beharrezkoak izanen ditugula. Horrek daukan alde on eta txarrekin. Eta nik uste dut gaur egungo munduan hain konektatuak egotea eta gure informazio guztia sarean egotea, nik uste dut horrek kalte eginen digula modu batean edo bertenean azkenean, ia denok gaur egun edo auritzen gazte guztiek daukagulako bankuko kontua mugikorrean, badaukagulako profil desberdinak sare sozialetan, eta nik uste dut hemendik aitzinera gure bizitzako arlo gehienak aplikazio batean izanen ditugula. Eta horrek egia erran bizitza errazten digula uste dut, baina nik uste dut azkenean hor gure informazio guztia dagoela eta hori gure kontra erabili dezaketela zalantzari gabe. Orain sare sozialak. Sare sozialen eragina handia da? Egan ezake, ogoita urtean dako ez hainbeste. Bai, esplikatu nuen hor, jakinan atxikitzeko eta pixkat hemendik ez dakit ateratzeko. Baina gazteenak, Bai ez, ongi, boztuko duzu? Gazteenak, gazteagoak. Gazteagoak direnak edo gazteenak edo bilek ongin ikuste dut bai. Hasiko gara zeratik, bale? Ingo galdera hau berriz eta... Sare sozialen eragina handia da? Nik uste ene adinekoak, ogoita martekoak, ez dela hain handia. Egin nahi dut,
bai diakinan atxikitzeko eta diakiteko zer pasatzen den eta pixkat hemendik ateratzeko eta erabiltzen ditugu, baina gure artean ez hainbeste. Baina hor ikusten dut heldu den belaunaldia, gazteenak, bai erabiltzen dituzte hainitz eta bai alde onak eta alde txarrak. Eta guai ikusten ditugu hor 15 urte eta 20 urte artekoak alde txarrak. Eta bakizu COVID-aekin eta isolatuak egon ziren gazte batzu eta jazarpen historio batzu eta ara, bai. Bai, pasa, lasai. Arazorik, lasai. Izbateko dago momentu bat. Ui, hau, bizto dago? Bai, ez? Bara, bai. Grazioso izan da, jabeste? Agertu dira? Ez dire sartu kamera, baina agertu dira eta oi! Bale, segitzen dugu. Mugikorrak kendu dio lekua elkar zuzenen egoteari? Ene ustez ez, batzutan erresten du, edo batzutan, ez dakit, bildu nahi dugu, elkartu nahi dugu, eta erresago bilakatzen da, bakizu, hor zira, nire hor niz, elkartzen gira. Eta batzutan alferrak gira ere, jaiten dugu, elkartzen gira, eta erresara jaiteko, bez, ez niz libro, eta ez ditea, bakizu, beraz, ez dakit, bai edo ez, bai eta ez. Musikak, filmak, gaur egun mugikorrez kontsumitzen dituzue? Bai. Eta gainera lauge ukan dugu hor udauntan. Eta 2 urtez beha egon gira jantuten heldu da lauge, eta ezen heldu. Eta zuntz optikoa ere. Eta bai, hemen badu leku handi bat, bakizu interneta eta ez mundutik moztua izaiteko. YouTuberrek zer rakasta daukate? Zer hori? YouTuberrek. YouTube, bai. Bai, guk ez dugu zegoa zen. Ez dakit nola horretzen YouTube. Gu YouTube, baina. Bale, pinago, baina nik ez dakit. YouTuberrek zeukera daukate? Osa zeukera daukate ez bakatu. Jode. Espetuko dugu... Zer nahi duzu... Jendeak ikusten ditu YouTuberrak. Ikusten edo egiten... Igual orain ikusten. Ikusten. Gero egiten. Bueno, egiten edo ezagunik edo ager badaukazuen herrian. YouTuberrek zer raukasta daukate gazten artean? Denek erabiltzen dute. Baina, ja, galdera gehiago igual YouTube bai, baina YouTuberrak. YouTuberrak ezagutzen dute. YouTuberrak, bai. Bai, gehiago grabatzen direnak eta... Ez dakit. YouTube bai, musika ditzeko eta segure biliko dela edo... YouTuberrak. Baina, momentu bat. YouTuberrek zer rakasta daukate gazten artean? Ez dakit. Hasi nizta hartzen. Eta norbait bertako ezaguna dena? YouTuber bat? Ez dakit. Hori da, ezimaz, hori da. Herrian ez dago ezagunik ez? YouTubeen bideok egiten ditunak edo. Vale. Eta ze etorkizun iragartzen diozu sare sozialei? Ez dakit, hemen errandutan bezala, bakizu hemen etxeak urgunak dira. Eta sare sozialekin mantentzen da aheman zerbait. Baina nik ikusten dut beharko dela
belaunaldi berriak edukatu eta sare sozialak badituzte landierrak. Eta uste dut hortaz denak ez direla uartzen. Beraz, berdira landu alde onak eta alde txarrak ere. Ongi. Urepel eta Aurizburgeten arteko elkar ezagutza blokea. Bueno, eta erran bezala gaurko saioan Urepel eta Aurizburgeteko herriak izango ditugu ardatz gisa. Ezagutzen duzu Urepel? Bai, egon naiz, azkenean muga egiten dugu Urepelekin, ondoan daukagu. Eta behin baino gehiagotan egon naiz, pasatu naiz ere kotxearekin, bertan afaldu dut, eta festetara oraindik ez naiz joan nahi. Eta zer iruditzen zaizu, herri polita da, gustoko duzu? Bai, bueno, nik uste dut desberdintasun, gure eskualdeko herrien antz handia duela, etxe handiak dituela, lehen sektoreak ere indarra duela eta horrek ere nahiko ezaugarri amankomunak izatea eragiten duela eta nik uste dut herri polita dela hor bizitzeko ere. Mugaren bi aldetan, lehenbiziko herriak zarete, muga egiten duzue elkarren artean. Eran duzu ere bai, harreman pertsonala ez duzuela orokorrean gazteek, baina herrien arteko norabaiteko harremanik badago, ekitaldiren bat egiten da, iparraldeko herriekin? Horrela ekitaldirik ez bere horretan. Egia da, gure gurasoen belaunaldiek bai mantendu dutela harremana eta naturala den zerbait egin dute, ez? Azkenean ondoko herriak izanik, ez elkar ezagutzen zuten, agian bizimodua lehen ere desberdina zelako, kontrabandoa egiten zelako eta gure gurasoak joan zirelako iparraldera mugaren alde hontara gauzak pasatzeko, abereak pasatzeko eta horrek, azkenean gure gurasoen garaian beharrezkoa zen hemen bizitzeko kontrabandoa, gure gurasoek egiten zuten, eta azkenean Urepeleko jendea ezagutzen zuten, bankako jendea, albideko jendea. Eta agian hori bukatu zenean, eta gero ere, hor daukagun muga geografikoa, eta batez ere muga inposatu horrek eragiten digu ia beste mundu bat izango balitz bezala ulertzea, ez? Bai Urepel eta bai iparraldeko herri gehienak. Eta nik uste dut horrek eragin zuzena daukala, ez direla bultzatu, ez? Europa mailan bai bertze herrialde batzuk mugakide direnean, eta kasu honetan kultura, hizkuntza, herri berdineko herriak izanik eta horrelako gauzak amankomunak izanik, ulergaitza da gure artean harreman horiek indartu ez izana eta instituzioek apostu horiek egin ez izatea eta gainera nik uste dut gauza kontziente bat dela, ez? Harreman horiek apurtzea, gure herri izaera ere apurtu nahi duten bezala, hori ere egiten dutelako. Eta nik uste dut kriston aukera galtzen ditugula, nik uste dut badugula haiengandik gauza honitz ikasteko, nik uste dut beraiek ere gure gandik gauza honitz ikasi aldituztela, eta niri bai gustatuko litzaidakela, ez? Agian gure gurasoek ere forma natural batez dituzten harreman horiek izatea Urepeleko jendearekin edo iparraldeko jendearekin orokorrean. Agian kontrabandoa hasiarko dugu berriz ere? Gauzak horrela jarraitzen badute, segurazki gure gurasoen bizimodura bueltatu beharko garela eta agian kontrabandora ere. Beretatik ikastea gustatuko litzaizukela aipatzen zenuela. Erran duzu Urepel zer iruditzen zaizun, han egona zarela, baina ikaste grin horretan zer dago atzean, zer irudiduzu iparralderen inguruan? Hemengo edo Pirinioaren alde honetako hegoaldeko jendeak beti ikusten dugu
Ez dakit, agian mitifikatzen dugu haunitz, ez dakit zergatik, baina beti erraten dugu jo. Nola mugitzen diren iparraldean, edo beti jaten zarenean ikusten dituzu edo gaztak mugitzen, edo daukaten ikuste dut errotuago beraien bizitza herrian garatu behar dutela, eta horretarako gauza desberdinak, proiektu desberdinak pentsatzen dituzte, erreztasun handiak dituzte adibidez lehenbiziko sektorean sartzeko, edo produktuen transformaziorako, edo produktuen salmentarako. Nik uste dut mantendu dutela pixka bat hemen gure gurasoek eta gure aitatzi eta amatziek egiten zuten bizimodua, eta horregatik errazagoa dela agian herrian gelditzea. Orduan, nik uste dut ikastegin horren atzean dago ea nola lortu hemen ere gazteek hemen bizitzeko apostu hori egitea, baina ez bakarrik egitea, baizik eta apostu horren inguruan proiektu bat garatzeko aukera egotea, edo lehen sektorean instalatzeko, edo zure produktua zuk usaltzeko aukera egotea. Nik uste dut beraiek oso ongi egiten dutela hori, eta nik uste dut aukera ona dela ez, guk bertatik ikasteko eta gure herrira ekartzeko. Desberdin bizi gara, zure ustez, Pirinaldeko batekoak eta bertzeak, Urepelekoak, iparraldekoak eta hegoaldekoak? Orokorrean ez ez, nik uste dut Urepel, Auritz bezala, herri txiki bat da, ikastola dauka, Auritzek ere, lehen sektorea garrantzia dauka, mendien gestioak garrantzia dauka, komunalak dituzten, komunalak ditugu. Nik uste dut nahiko herri antzekoak garela, kulturalki, hizkuntza berdina daukagu, kultura berdina daukagu, ohitura nahiko antzekoak ditugu. Hortaz, nik uste dut oso antzekoak garela. Gauza batzuetan agian desberdinagoak, azkenean Frantziar estatuaren influentzia daukate, hemen daukagu Espainiar estatuaren influentzia, eta horrek agian gauza batzuk eragingo ditu, desberdintasun batzuk, baina ez dut uste orokorrean bizimodu, pentsakera eta munduaren ulerkera desberdinik daukagun, baizik eta agian inposatu diguten edo batzuk nahi duten desberdintasun hori, baina nik uste dut orokorrean oso bizi eta herri antzekoa garela. Zer gustatuko litzaizuke galdetzea Urepeleko elkarrizketatuari? Galdera zaila da. Alde batetik, nola ikusten gaituzten Urepelekoek auriztarroi, edo Nafar Pirinioko alde hontako gazteoi, nola ikusten gaituzten, eta ea beraien irudikoz zein izan behar den bidea muga inposatu hori gainditzeko eta gure gurasoen garaietako harreman horiek berreskuratzeko. Zer galdera txarra. Ezagutzen duzue Auritz herria? Bai. Eta bi herrien arteko anaitasun harremana izateak hobetzen du ezagutza hori? Ez dakien, zela anaitasun harreman bat, baina beraz ez hainbeste ez. Zer irudi daukazue Auritzetaz? Zer irudi? Bakit gazte batzuk joaten direla besta egiteko. Beraz, besta irudi bat. Baduzu harremanik bertako gazte elkarte edo pertsonaren batekin? Bai, pixkat, zenta sortu ginuen duela 6 edo 7 urte, asanblada bat, ez dakit elkarte bat. Hemengo gazteekin Urepele, Aldude, Banka eta Baigorri, eta hango Auritze, Aurizberri, Garralda, gazte batzuekin Sorogaineko bestak antolatzeko. Sorogaine da bazkaleku bat gainean, mendian, eta
Ego ibarrean kokatzen da, eta, bon, bref, han besta kantoa zaintugu urrian, eta hortako elkartzen gira hango gazte batzuekin. Pirineo mugak eragin handia du? Bai, nola ezan, batzuendako muga hor da, bakizu, hemen Frantzia da eta han Espainia. Eta beste batzuendako mugarik ez da, baina hala ere, badira mendiak, eta bada bidea, eta erreski joaiten gira, adibidez, Baigorrira edo Doimare Garazira, eta ez hain erreski Auritzera edo Ilizondora. Denbora berdina da, baina ez dakit, gure buruan. Badira gazte batzu hala ere, joaiten girela gehiago eta gehiago, entzatzen gira. Desberdin bizi zarete bai alde batean edo bertzean? Uste dut baietz. Uste dut badela hala ere kultural desberdintasunak, baina badira ere kultural berdintasun hainitz eta ez ditugu oino aski ezagutzen. Gure belaunaldia. Lehengo belaunaldiak hainitz den hasten ziren, hainitz aheman bat ziren eta gure belaunaldia behar dugu ber ezagutu eta ber... Gu gara blokea. Bero nahi eta saioaren bukarara iristen ari gara, oraingoan Auritzen inguruko informazio gehiago eskatuko dizut. Zure ustez, zeintzu dira zure herriko txokori politenak? Niretako basoan daude, bi erranen ditut. Politenen niretzako bada orain udan neguan edozein urtarotan herriko kale nagusia, ez? Nik uste dut herri egiten gaituen kalea dela, herriari zentzu ematen dio, herria horren bueltan eraiki da, berezitasun handiko kalea da, ura hortik pasatzen da, urak duen garrantziarekin, eta onerako eta txarrerako, azkenean kriston trafikoa dago errepide horretan, onerako edo txarrerako errepidearen bueltan azti gara, etxetik atera eta lehenbiziko goza errepidea ikusi dugu, eta etxe guztiak horra begira egoteak ere badu bere berezitasuna, ez? Eta nik uste dut oso leku gutxitan dagoela horrelako herria, eta oso polita da. Eta gero, mendian ditugu kriston txokoak, ez? Aipatu dugu daukagun ingurua, baina gure Auriztar haunitzen dako mendi bat baldin badago menditzuri da. Guretzako txikitatik, ez? Ikusi dugu hor, eta txikitatik joan gara, familiarekin, lagunekin, ikastorarekin. Edozein momentu polita da menditzurira joateko, eta estresaturik baldin bagaude, lasaitzeko, eta ez soilik menditzuri, baizik eta ingurua, hortik dauden errekak, badagoen basoa, uste dut oso berezia dela, eta Auriztarrondako oso leku simbolikoa dela menditzuri. Urteko egun seinalatuak zeintzuk dira? Seinalatuena San Juan bezpera. Auritzeko festak San Juanen omenez egiten dira, eta haunitzek oso, nik behintzat, ezakit, intentsitate handiarekin bizi duan egun bat da, ez? Normalean festen hasiera da, eta gau horretan herrian lau su pizten dira, gainera herriko errepidean, herriko kalean, barna, gazteok tribuli dantzatzen dugu lau aldiz udalbatzaren aitzinean, eta gero dantzatu ondotik suari salto egiten diogu, eta nik uste dut herri guztiaren dako gau oso berezia
dela, herri guztia ateratzen da, eta oso simbolikoa da, eta nik uste dut hori dela egunik garrantzitsuena. Eta gero urtean zehar, bertze egun oso politak daude. Uste dut gazteontzako igautreak direla oso importanteak, ez? Batez ere neguaren amaiera, udaberriaren etorrera, elkartzen gara berriro, alaitasunean, etxez-etxe ibiltzen gara, oso egun polita da. Orain abuztuan artisa bazoka egiten da eta zikiroa egiten da. Eta berezitasuna dauka ere, ez? Herria lepo dagoelako, jende haunitzek parte hartzen duelako, bisitari haunitz etortzen dira, eta polita da. Gure historiari eta gure bizimoduari egiten dio erreferentzia iraien egiten den feriak, Hazienda feria delako, egiten dio nik uste dut omenaldi bat gure herriko abeltzain guztiei, eta uste dut egun polita dela, ez? Abeltzain guztiak arro ateratzen dituztelako beraien haziendak hor kuatropeako parajera, eta gero bertze herrietan bezala, Olentzeroren etorrera edo horrelako egunak ere egun seinalatuak dira, baina horiek nik uste dut direla importanteenak. Eta kanpotar bat herri, ez duena Auritz ezagutzen, zer kontatuko zenioke? Kontu eman dadin, zein den duen xarma? Kontatuko nioke herri txiki batean dagoela, mendiz inguratua, eta horrekin batera lehenbiziko sektoreak ematen diola zentzua herriari, hizkuntza propioa duen herrialde bateko herri batean, kultura propio bat duen herri batean, eta erranen nioke batez ere inguruaz gozatzeko eta herritarren bizimodua ezagutzeko eta herrian integratzeko. Nik uste dut hori dela daukagun hoberena. Zeren, haunitzetan haunitz etortzen dira eta ikusten dute kanpotik, baina nik uste dut ulertu behar dugula zer garen barnetik ere. Aipatu duzu, ez? Auritzekoak ere bai, besoak irekita hartzen dituzu da, edo bederen ere, ja ohituak zabetela kanpotarrak eta bertan etortzera, eta herria irekia dela, ez? Zentzuretan. Bai, oso irekia garela uste dut, eta de hecho orain 3 gazte etorri dira Auritzera bizitzera, hemen lan egiten dute, hemen bizi dira orain, eta beso zabalik hartu ditugu, herrian integratu dira, herriko bat gehiago dira, eta nik uste dut hori dela, ez? Gure herria ezagutzeko modurik politena, jendea ezagutzea, gure ohiturak, gure bizimodua. Eta egun bateko plan bat proposatu behar bazenuke lagun bateri, zen izango zen? Goizean goiz etorri, mendiaz gozatu, Auritzeko jatetxeren batean ongi bazkaldu, hemengo produkturen bat, eta atxaldean herria ikusi, uste dut herri polita dela, berezia, badituena nahiko leku importante ez, herriko iturria, badaukagu erromatarren garaiko hiri bat, hor soro batean, eta Arantzadiko bolondresek urtero zatitxo bat ateratzen dute, eta oso polita da ikusteko. Badugu hilerri oso berezi bat, baditugu hainbat gauza. Eta gero eguna bukatzeko herriko tabernara etorri, herriko jendearekin pote bat hartzera, eta ja, hori izango litzateke nik uste dut egun ideal bat Auritzen. Azkeneko atala da gu gara edo, pixko bat Urripeleri buruz solasteko. 3 galdera edo dire, errexak.
Urepel hobeki ezagutu eta maitatzeko zer jakin beharko genuke? Pentsatu beharko ginuke Urepel ez dela Ibarreko edo Baixo Nafarroko azken herria, baina beste mundu baten lehen herria edo ez da beste mundu bat, baina ez dakit, eskoleriko mapa bat begiratzen duzularik, Urepele erdian da, beraz, ara, erdian gira. Eta bertze herri batetik heldu den gazte bateri, ze plan eginen zenioke egun batean hemen inguruan egiteko? Egun batean ibilaldi bat, mendian, eta gero ostatu batean Laskarion bat. Eta asteburuko plana balitz? Asteburuko plana, ez dakit, etxalde bat bisitatu edo bankako meategiak bisitatu, horako kultural bisita bat. Eta gero etxe batean afari bat, edo kantu afari bat. Beno nahi, Pirinioetako Pirina Bialde saioko saio guztietan bezala, zein da aukeratu duzun txokoa? Bueno, garaitzeko hasi pilotalekua aukeratu dut, auritzen ezagutzen dugu ere atzeko frontoia bezala, eta aukeratu dut, delako, udan haunitzetan txikia ginenean, hona etortzen ginen pilotan jolastera, etxaldetan itzala ematen zuelako eta goxo-goxo ibiltzen ginelako. Hemen ere omendu zituztelako auritzeko pilotariak, auritzen pilota kirol oso garrantzitsua izan delako eta pilotari handiak eman dituelako herriak. Eta ikusten dugun bezala frontoia 1925koa da, garaitzeko hasi du izena. Eta referentzia egiten dio gure herria, orain dela urte honitz ere, euskalduna zela eta horregatik aukeratu dut leku hau. Nahi, eta non egin dugu elkarrizketaren zati hau? Auritzeko plazan egin dugu, Elizako atean dagoen itzal eder honetan eta errepidearen parean. Azkenean nik uste dut Auritzek daukan berezitasun handiena, ez? Daela errepide nagusia herriaren erditik pasatzen dela eta etxe guztiak errepidearen bueltan eraikiak daudela. Hemendik pasatzen da ere Erromesen bidea eta hemendik ditugu ere hain ezaugarri, garrantzitsua diren ubideak, ez? Azkenean ere ura elementu garrantzitsu bezala herriaren erditik pasatzen delako. Herrian ere bai, biziki ezberdinak dira ere bai, teilatuak, ez? Bai, elurra egiten du, geroz eta gutxiago, oraindik egia erran ohitua gaudela, elurra ikustera, eta elurte handiak egiten ditu oraindik, eta horrelako teilatuak ezinbestekoak dira, etxea mantentzeko, teilatua mantentzeko, eta kriston arriskua daukate, eta behin baino gehiagotan kotxeen gainean erortzen da elurra pasatzean, edo agian buru gainera erortzen zaizu, eta arriskutsua da, baina bereziak dira, eta nik uste dut ere politak direla, oso leku gutxietan ikusten ditugulako horrelako teilatuak. Amerikanoinea etxea da, interpretazio zentro bat da, hor berriki ideki duena. Lau gai aipatzen ditu, euskara, bertsolaritza, pastoralismoa eta kintoa. Eta mugaz gaindiko programa batean sartua zen, Europar finantzamendu batekin. Eta kintoan barna proiektuan barnean da.
ezkerpareta. Hartuko gira? Hala, ezkerparet biziki handi bat eta hemen egiten da, besta denboran egiten da zikiro handi bat eta kontzertua, dantzaldia. Eta batzutan ere pilota partidak eta aurrak ere hartzen dira jokotan eta badira ere pilota kurtsoak astezkenetan. Beraz, hemen Erriko Eskola, kasik 30 aur badira, ikasten dute hemen, 2 klase badira. Eta badugu ere antzerki gela bat, eta gym gela bat, gimnastika egiten dugu ere, dute aurrak. Eta hemen etortzen dira ere aekakoak, aeka barnetegiak udan hemen egiten dira ere. Ez dugu lotegiak, kantina eta... Hau izan da Auritzen inguruan kontatzeko neukana, Auriztarren inguruan. Ditugulan ikuste Urepelekin hainbat alor amankomun, herri baten parte garela biak ala biak, eta Pirinioak eta kasu honetan Linduseko lepoa ez dadila inoiz gehiago muga izan, baizik eta bai Pirinioen iparraldea eta hegoaldea Euskal Herria batzen duen zubia izatea. Espero dut Urepele hobekiago ezagutuko duzuela eta zue ezagutu gehiago din Urepelera. Bisitatzera eta gure ezagutza egitera. Eta bai gero konbidatzen dauzuet urriaren lehenean Sorgaineko bestara. Eta elkartuko gira Urepeldarrak eta Auritzekoak ere eta bi Ibarreko gazteak. Espero dut han elkartuko girela denak, besta egiteko.